esperimentoak gaseosarekin egin behar direla esaten dute. Baina nik sagardoa erabiliko dut. Ba. Iu, venga, ondo. Gutxi ateak kanpo eta. Bueno, eta guain hau. Gehigarri bat bota behar diot. Garagardoa. Ea ze ateatzen hemen. A ver. Uste ez dela armatu, Kaixo lagunak, eguerdion, eta Luis Zabala, ongi etorri. Zer moduz? Ondion denoi. Dena ongi? Do. Hemen ibilinauk esperimentu egiten, baina ez zaitek zuena bezain hona atea, Adibidez, hemen nindik zagardua eta garagardua, baina zagarlup beste historioa, ezta? Eta errezeta erresa. Bai, naudek erresa, ezta? Duran makizkio ja 5 bat urte gure gauzo egiten da, bueno, baina uste uzeaze ona lortu dugula. Bai, eta baina hori zerdek, bazekit lupulo erabiltzen zuen, zagar lup hortetorrek, baina ez da zagardua lupuloakin astuta listo, hor beste otana ezinek esplikatu hemen. Bai, dana, getien esango dugu. Gehiena. Dana ez, igual astingo zaite dago. Ba ez, hori hasi ginen aportatzen guztiotan. Bertako sagarrai, euskal sagarrai, etxeko sagarrai aportatzen guztiotan, da orduan, oizko sagardoan bidea asko aldatzea. Vale. Orduan, horretik izena daitza jo sagarlu, porque sagardo bidea aldatu ditzen jolako. Ja gutzako ez da sagardoa, Vale. oizko sagardoa. Osa, ez da garagardua, ez da zagardua, zagarlup. Jendeak esate, garagardo guztuaka, eta gero sagardoa ere baita, ez dakit nola, horretik sagardu ditzen jolako. Zagarlup desberdinaek eta earrazioak egia esan, zenbat urte zaudete ja hori egiten. 5 urte. Baina Baina guain hasi gea, lehen urten hasi ginen pixkat komerzializatzen, porque aurrenako probak etzien denak onak izan, lupulo ezberdin jakin, lupuloare landu deu latz, bertako lupuloa berreskuratu, landatzetxeu, sagasti, baserri ondo landatzetxeu bertakoak, eta ikara garezko lan egin deu. Bikain. Lan asko. Bazekit lupuloak izan altu itea, Bai, ez da? bai, 5 metro, bai. 5 metro, ez dela ezetasunak Postura, inda gaixi. Bai. Vale. Lehortzeko eta... Bueno, eta kosinan zemuz moldatzea iz, Ba, guztu ezaiek. Bai. Moldatu ez dakidan, gustatu, bai. Bueno, hemen etorri da Zabala sagardotegitikan, eta elkarrekin bakailu ingo dugu, era berezi batea, eta aldi berian ikusi eta agian dastatu. Kontu batzuk esan. Kontu batzuk esan guzkiu. Adi lagunak, ehundoko saioa etorreta. Bueno, lagunak eta Luis, garatuko izuet pausuz, nondik noa biliko gehan bakailua biteko garaian. Basekia, zagardotean zuek ingo zuela bakailu tortilla, bakailu fregitua, gaur bueltat eman zio, hau eskrai bakailua da. Eta ingo deuna da, garbitu, lomo katea, laukitxotan moztu, eta ontzen utziko dugu. Bai, limoi, perexil eta batzu jakin. Behin onduta da honian, hor 10 minutu ordula orden bat, Bertara, arrautza botako dugu, dena nahaztu, eta hoi gero, irinetik pasa, prijitu, eta platera haratuko dugu, zagardo saltza baten gainean. Zagardo saltzaiteko, ingo deuna da, tipulina ondo goxatu lapikuan, behin goxatuta honean intxaurrak bota, bertan zagardo bota eta murrizten utziko dugu. Orduan, geho, platera hartzeko garaian, jarriko dugu saltxaspin, geho, bakailua prejitutakoa, eta geho, hor dakaun piperrakin, piperra tira finetan moztuko dugu, irinetik pasa prejitu, eta gainean jarriko zugu. Ados? Horrek atzaga txarra egatzi. Ez. Bo, zagardo utziko jakiri erabiltzen, ez da? Derrigortu ingo. Derrigortu. Bueno, martxan jartzeko, ni bakailu bat txukundukoit, eta ikadibez tipulina, bale? Sustarra eta txortenak endu, lehendabiziko geruzak endu, eta xerretan Juliana moztu, eta lapikuan jungo gaitu. Hirurak ingo jut? Bai, hirurak. Bai, hemen Hasiko naiz ja? Bai, ekin lanai, eta mingainai emartzio, bale? Mingainai, bai, igaldetuta nik esan goi. Oidek. Bueno, hemen ibili gaitu zagar lup gora eta arera, baina zuen tradizioa dator zagardotikan.
Sagardua lehenu hasi izan sagardotegia baino, dana bat etorri izan edo nola izan zan hori? Gu, bai, galdera onak. Guk ezautu du sagardu etxian, beti handikan. Atxonak ebai, atiak ebai, atxonak ebai, atxonan atiak ebai, eta tepila bat. Osa, zenbagarren belaunaldi ja, ziklo Berreun da piku, Ostras. Baina ez dakarrikan sagardua, gu baserritarrak izan gara, gana gu ere ibili deu, hartua baurruna, baserri askotan izan bezala, gauz ezberdin egin ditu eta, bueno, pentsatet orduan beti zuen sagaztiak euk izan dituzuela, ez da? Askoak hau, eta atiak asko aldatutxun da guke bai. Eta, zeite zuek bildu, zuek ekoitzi, zuek fermentatu, dana pentsatet, ez da? Zuen bodegan, da betiko moduan edo modu berrin basartu dezu, ez dakit bain gaur egun bai inoxidablesko enkupeletan, da hori bai adatu dala pixkat, ez da? Hor, 10 bat urtean, ibili gara 100 urtetan berdin. Sagardo gile guzti, berdintxu, teknika berdintxuekin, eguruzko kupelak, hotzik etzeon, oz kontrolatu ibintzatetzeon, da pixkat upategiak horregatik izatezian, baserrein leku ikospelenen, hotzenen. Eta oain, bueno, ja, baina urte mordoxia bat nik oain esatetenen. Bai. Baina guk aurreneko inoxidable jarri genuen hotzan ekipoekin, izango ja 30 bat urte, bai. 30 bat urte. Hoi izan zen aurrerapen handia, bai garbiketako, sagardo mantentzeko, irakinak kontrolatzeko. Dago txikitan hola xeunde, bai, hola junai honea botatzen da, listo. Eta, adibes odorun zuk ezagutu ezure bai, geleno zanpatzeko, eta zera, aurrena, nola deitzek, pixoiak eta hoi ez. Pixoiak eta, horitzai tokatu. Ez, eske gure eta nahiko moderna zen bere garaiako, jazakan prensa tolore handia, da prensa ja, mekanizatu motor elektrikoekin, da egurrezkoa zen, dena desmontatzen zena, baina palankako ere etxian dakau, baina nik martxan ez da ezautu egi. Ez da ezautu martxan da, orduan, garaiaitako, bueno, ni mutiko eskorrean itzaneako, nahiko horretu ezan gure etxea, nahiko ez, oso horretu esan gure etxea. Bai, hainbeste gaina burua eman, da beti lan nahin, da hainbeste lan nahin, da, zatekena, ez da? Ganaua zaindu, baratza zaindu, sagazti zaindu. Artoa burrunak, asko itxe genuen. Eta orduan gauza mekanizatu altzian neurrin, txukundu, ez da? Aurrera pena guaine guztua ez aigu, baina dena kostazu edek eta pixkanaka gauzak egiten. Ondo. Eta noiztikan zautu ezu sagardotegia, martxan sagardotegi bezala bai? Oire, ni mutiko eskorran itzanean, kasik erabiltzen sagardotegia bezeruentzako bakarrikan. Bezeruak sagardu euste zuen bezeruentzako. Jatetxeak, elkarteak. Bertartotzian erostea eta venga, pikote gozel baitin, da zoze daztatu eta... Duk tortilla txotitia genuen, parrilla ganekan da parrilla biztuza genuen, da beraia ekartzen zuen, normalin aragia, arraia ere bai, berdela ere, garaiaitan, otxitxarroa, Zehona sasoian, ez da? Legatza saltzan, gure etxean legatza saltzan asko etortzen, da ekartzen zuen jendeak, aukeratzen zuen sagardoa, behaidi guztua izaion kupeletikan, eta esaten zuen, mendi 1000 botoia, 2000 botoia, aukerak eta zuen nola esateko. Eta hori noiz aldatuan? Noiz bilakatuan erretegi gaur egun ikuste hona bezala? Hola, jendientzako irikitzen, azizala, 40 bat urte baiak edo igual, baina pixkat, bezeruak bere lagunak hartzen hasi ziren gauta gehiago, eta gure etxea meintzat, gure etxeok sagardo ustezunak, lagunak hartzen dituen, gero familia eta pixkat irikitzen hasi zen, ez dakit, nahi gabe bezala igual pixkat. Nahi gabe bezala. Bai, denboak eskatzezun bezala, garatiak zatoztin bezala igual, da jendiek demanda zakan bezala ikitzen hasi ginen, da azkenian, kiston exitu ukitzezun, garatiaitan astegunetan etortzen jende, inguruko jendean oski, lanetik atea eta sagardoteira urtean aurreneko 3 hilabetean etortzea oso izku izatezan. Afailegatin, 7 erdi galda etorri, eta 10 erdi galda erretira. Urrengo unien lan egiten da, asteuneko kultura izan da. Baina aldauta da, baina... Orduan, aldaketa noiz etorri guan, noiz izan zenuten ja esan da, hemen sagardotegia montatuko jau. Espezializutu ginen la, pixkat ganaderia utzita bar, 30 bat urte, 35 bat urte. Pixkat ganau jakendu eta pixkat upatei berri egin, upatei handi egin, ja 150 bat mila litrontzako. Pixkanak prepatzen ginen azitzeko, sagarduan demandazioan bezala, prepatzen ginen. Eta prepatzen juntzinaten sagardotegia bilakatuta bertan erretegi bezala bilakatzeko, edo baitare botellakin da kanpoa saltzeko, pixkat distribuzioan azteko. Hoi pixkat pare etorri zan. Pare etorri bai. Pare etorri zan da, pixkat demandare jotzen hasi zan, sagarduan merkatun, bai partikularrak, etxean sagardu edateko kultura handia zeon.
baina 30-40 urte, 30 urte, hoi bukatu inda. Bai, gura baino gehiago askok. Bai, hoi bukatu inda, etxien gure atea, eta kultura aldaketa handia da. Garaiak nola atoztin, gure pixkat horri biliar. Eta, hasi zinatenetikan, beti izan da betiko menua, osea, menu, zahardotiko menu esateana, aurrena ez dakit txoixua o txistorra o egosita, ez da? Esan dit, lehen Zardotan. oidek, oin nola dakau. Gio bakailua, tortilla aurrenat bakailuana, Oida. gio bakailu fregitua, eta bukatzeko txuleta, hemen dakak iria. Bai, eskarrik asko. Utziko nine, eskuide gabe, eskuide gabe. Zer izan da reflejo bat. Zukaldienan bat abesti, hola xiltzak jok eta bat abesti egin da. Ondo, zion. Bai, esan deken bezala xe, baina geho, urteatzuk baia, oide baia, igual 15 bat urte, pixkat aldatzeatik gan, eska azkenian xagarrotik guztik, hain berdinak, menu berdina, bakailua jarri genuen, ajoarri ere modura, baina igual patatatxo atzuk inda jartze deu, piper batzuk inda jartze deu, eta pixkat horrek, onarpen handu jerukizuen. Oso ondia, jendei pile gustatu itzaion da... Eta hori zeitek eskatu, ikdakak sartotiko menuan nabaek ajoarrirokin, edo zerregatik aldatzek, tortillagatikan, o bakailua piperragatikan, edo... Jende askok eskatzeu... Edo oi gehitzek. Jende askok eskatzeu, arrazello gutxixo eta igual perjitua, Vale, eta bitatik tortilla pixkat. bakailua oidek eta bitatik eskatzeu. Gehien lako eskatzeu. Eta jarraitzen dezue horrekin, gaur egun. Da, gero beste gauz bat, beste 8 bat urte jartzen agiala, badek bakailo gezatua, ez da eskrai bakailo gezatua, betiko bakailo gezatua, oire kostatzek, jabiletzen bakailo zaleak... Bai, komerizazkek arantzaleak eta bakailo zaleak, eta jartze du, oi... Zuritu hemen pare bat batzu jau, mesedez. Hori nola jartzen zue? Parrillan. Parrillan, Kilo eta 200 buskoak, oire gehiago eta gehiago kostatzea jabiletzia, baina parrillan. Gauza harra hori de parrillan, hori nola erratzen de parrillan? Azaletikan aurrena jarri eta azala kurruzkari da honean, vuelta eman, eta vuelta eman. Oidek, besugera, zean jartzei, eta azalai iteanean vuelta eman. Ez du gehiagin behar, bakailua bestelak ezelako, parrillan. Lehortu iteak bestela, ez da? Ez do jateik, Bai, no? Ez do jateik, eta orduan pixkat ba. Antxe ikutxu eman, eta geho vinagre eta legeat, bueno, horren hori joak injurtzize du pixkat, olibo hori joak injurtzize du, eta geho parrilla gutea. Garra gatu berdik hori, behin eman txitxaten bai, beste bodega baten, haun Bizkaian izan nuen, eta bakailua, gatzatua, uretatik pasagabe, Bere gatzakin? Luis, bai, bere gatzakin, bueno, garbitu, gatzaken du, baino ez hor utzi uretan gatzan potentzia gentzeko. Eta ite zilenaek, txingarretan, zuzenian, azala bertan jarri, bertan kontra. Ikusiet. Eta, ikiarri ja irutu ziteten, hori bai, lehor xamarra hola, baina gero traroskia botatzeko eta gauza erra berezia. Sarri zarra mokoa pixkat igual. Bai. Garai baten egongo guan, bai, behizako busketa zeka bakailuana txintxilika, horrenga txingarreta bota, eta venga. Ez dakit, ez duten irikusi gainai programa baten. Bai, historias abokadeseko programa batean nintzitxaten. Bai, alaek. Joseba Uzein, xerrak... Hori guen hemen txikituko jat. Puskatuta oso soik. Lagundu jak, lau bost pusketetan nien errexako puskatzeko, limoizuko ebai botako zot, eta hola ja bakailua ontzen utzeko juen. Hemen dike eskatuko ja zuku bateatzeko, eta hoenik harrapatuko esia. Eta hor zuku batea, limoi erdi horrena, hemen dikan. Horatu erdetu hain izan deken hori, bakailua. Bai, berezi ja, irutu zitzaiten, hori bai. Tako osoa bota, eta... Bai, tako osoa bota, azala aldetik anzatek, baki txingarreta zuzenian botatzen gero beltza, gelditzek azala. Azaloi gero ez tega aprobetxatzen, baina barruko mamila zitxeon, gauza hona, berezi ja. Orduan, bai, betiko menua dakazue, baina hola, ikutu berezi batzuk ez da? Bazkauta, geho, beste sagartu imatu beste bado, eta ikiarri guztatzen zait, begi ontu dira parrillan. Ez que nahi parrilla asko gustatzen, nik parrillako lana nik itxetan. Eta behin piztuta eukita, txuleta bakarri bota berren, eozer gehiago bota. Etxeako, alkatxo, eozer gauza itxetu du, piparrak, etxeako parrillan botatzen du, eozer gauza. Ona. Eta behi ontu dira daka, baina, huilek egin gabe, erraz eta bakailo parrillakoan igualtxua da, igualtxua esan eten bezala, gutxi indare, bai, no, vuelta eta vuelta. Gutxi, asalarek egin zerre, bestela toldoa zela gatzek, baka, haneon berdek, eske parrilla iluak haneon berdu. Batzutan atetzen naiz tragoitia jentiena kontu esatea, eta... Eta pasa. Eske... Izi oteiz, parrillan orduan gehiena. Bai, eta gero pixkatu da dominatzenean, txirik itzen daitzen naiz, eta... Tu getxien denetik ite dugu, anada eta bideokotok era bat, eta... Zukaldean, o parrillan, denetik ite dugu. Ondo ez dakiz zer, baina denetik ite dugu. Ondo ez, oso ondo. Oso ondo. Jardu meitza, saietu. Bueno, hemen, ikusi zue. Borate, perexila, batzu ja, hor dakau bakailua,
Eta hau bakailu freskua da. Ordu, normalen bakailu inorrek ez dio gatzikan botatzen, bakalako peana. Urdai espikoa gatza botatzia bezala izango zen. Baina, hau da, bakailu freskua, eta orduan gatza berdu. Gatza botako jotonea, botako ziote bai hemen. Indi jaun asketa, eta urtziko dugu ontzen hemen. Bertara bota, lau vuelta eman, eta bitarten jungo gea erreportea ikustea, Luis. Eta zehazki jungo gea, Santa Maria Arrandeira. Eta zautuko dugu eskrai bakailua. Bazkat dudu datzuk horri buruz, da gara aklaratzizkien, bale? Bai, honaek, a ber, oidek, freskatuko zigo memoria, guazen ikaste. Venga. Kaixo, Joseba, zenba denbora ikusi gabe. Bueno, berriro etorri zazte, trentxerpera, nire arrendegira. Eta, gaur erakutsiko zaituztet, eskrai bakailua. Ezagutzen duzte, fijo. Hemen txandakazute bakailua, eskreia, eta, esplikatuko zuetet pixkat bere karakteristikak eta zer dira ezaugarriak. Bakailua hau, Norbeiakoa da, zehazki, Barents itxasokoa, eskrei bere izenaren esanaia, da nomada dela, eta desobatzea juten dianean, juten dia Lofoten irletara. Desobatzea juten deanean, horren beste kilometro igeri egiten duenez, bere haragiak hartzen du gogortasun berezi bat jateko garaian somatzen dana. Eta justo horrexegatikan oso goxoa gatzen da. Oso gainetik ikusita behintzat etiketa izan behar du. Etiketa behar du eskrei izateko. Eta bakarra harrapatuko duzute urtarrilea otsailetik apiri arte. Besterik ez. Barrutikan axala beltza izan behar du. Eta kanpokaldetik nakar estiloko kolore badauka. Gu normalian euskaldunak otxuta gaude bakailu gatzatuak, desalatu, eta oiden egiteko bakarra hau ez da berdina. Freskoa izan da, suabio da. Eta ez dizutet esan. Isatxak esaten du, ze harren klase den, txurila. Guan arte etzan oso ezaguna, baina ja aspaldi badamakigu 5 urte horrela sartzen dena gehiago eta gustatzen zaigu pila bat. Ez berdina da, baina labian, ni jendea izaten diet, labian egiteko, plantxan, frigituta arrautzarekin ere bai, oso nagatzen da. Baina, Joseba, zu baino beto, inorrek ez daki. Eta orain, erakutsiko zaituztet, nola prestatzen duten jendei. Zati bat prestatuko dut frigitzeko, laberako eta egosteko. Adibidez, egosteko normalian kogoti ere biliko dugu. Urrengo partia jarriko dugu lomotan labeako. Eta hori gero prestatu daiteke berdina, txerrak fino eginda, frigitzeko. Oso aberatsa da vitamina A, D eta B12. Eta baita ere daka selenio, fosforo eta potasio. Jakin berdezute ere bai, arrai hau oso ona dela bihotzan osasunerako eta baita ere kolesterolantzako. Ez dute, badakizte zenbat urte damakin arrandeiak irekita? 63 urte. Nik aurten 15 urte ingo ditut, arrandeia neria dela. Hoxe izan du da gaurkoz, ikasi duzute zer den eskrai bakailua, eta hemen txango naiz lanian, nahi zuten arte. Aio! Aupa Maitena, eta eskerrik asko, hoi da, freskatu deu memoria, ikasi deu. Garra, oan bai, garbi gatu dula. Ila bizikan, dago bakailu hori guandikan ikusi guztan amoitzen daola, besarka da hondi bat, eta aurrenare ikasteko zaila egongo gea. Hemen jarraituko deu. Tipulina goxatzen nahi da, bakailua ontzen, eta hain behar deuna behitu hemen. Lasai jun hauek, txikitzen, eta bertara gehituko ditugu. Eta gehitze ditugu nian, 4 buelta eman, eta sardu gota eta murrizten utziko dugu. Ni bitarten piper hauek garbitzen juguna. Hodik zein goitut, labanakin txas. Bai, labanakin lasai, presi gabe eta mingaina ematen. Oita, lehen bezala. Sardote ja, ez deula esan, nun dago zehazki, kokatua? Adunan. Adunan, bai, eta adunan nun dago zehazki? Ezautuko zuen, aduna dago, bi herri handi onduan daztenak izango liake, Bilagona, zizurkil dautarten, adunan boko herri bat, handigoa, eta Andoain, hien tarten kokauta da, eta pasaeran ezautuko zuen, horre elizatxo bat, horretxo bat ikusten herri txiki bat da, gailurtxo baten. Zenba bizil lagun daude adunan?
zenbat zeate? 500. Bosteun lagun, eh? Bai, herri. Itxu, bai, Bai, txikia guala baino. Txikia. Ondo. Nahikoa. Nahikoa. Herri txiki zalean entzako, no? Bai, Nahikoa. bai. Ondo da. Ondo. Eta, sardoteia, zer dakazue? Baserrin edo nun dago kokatuta? Lehen baserrin hasi ginen. Lehen esan duten Tolare Zarroita, Bai. oitenak daude baserrin handikan han daude, eta egurrezko kupela zar batzuk bai, eta kupel ematek eukiko txugun bat urte igual da, hanbarron daudenak, eta hanxe, baserrin. Eta gero atiak intzun, upategia, esaten upategi berrioi, baserrian frenten errepidean bestalden. Upategia ia lurrazpin dago, eta gotzen dazka bi jangela, eta terraza bat, eta bai, nahiko... Zenba launentzako dakazue lekuan? Jangela bakoitzien kabitzea, 60 laroi laun. Jangela bakoitzean, da zenba jangela? Bi jangela. Bi jangela. Eta gero terraza daka, beste, terraza, sarrotei garaian, ez da oso erraxa izaten, egualdi hona tokatze, baina terrazana beste 30 lau beharki gabitzea, baina. Arekin ez do, aurten ez do, getegi kontazei. Bai, jangela baten bestian oterrazan, berdina kasu jatia, ez da? Esan Bai, dezuna, bai, betiko bai. menua, gehi Hoi da. ikutu berri horiekin. Bai, beste begia ondo joita hoi aurretik eskatu inbiardia. Eskatu inbiardia, bale. Unezkeo, bai. Bai. Batzutan otea, bestetan ez da otea, baina normalen, Enkargu ez dugu getegi eukitzen bazpare, reservatuta. Bai, fresko eta hona omerdikelako. Hoixe ba, eta orduan Eta, sardotik garai puri-purinan gaude, zeiten dezuek, bakit boingo sardoteiak batzuk urte guztien ikitzen duela, beste Bai. batu sasoian bakarrikan, zuek nola egiten dezue? Bai, antxe izatea, martxoa izatea gutzako... Sasoi ona. Bai, larun bat eguarditako golpeek bintzat, Beti topet. Hasita daude, baina... Bai, beti... Larun batetan temporada osoan nahiko ondo lan itxe dugu, Temporadako hilabete guztietan ondo lan itxe dugu, baina, netzako martxoa da pixkat igual hilik fuertena. Bai, ez da. Bai. Bai, ez ez gehien esateana, eta bete eta dola, eta holakoak, ez da? Bueno, Eta geho noiz arte luzatzen dezue? gu hasi ginen, pixka luzetzen da, jalen urtean agostu arte luzetu genuen. Eta, agustuan urtena, lagatzen zuen, zatik angehorek, lana ekin behar dira, beste lanak, ez da? Ja... Bai. Lehen esan eta bezala, atxeak sagasti asko landa duzun, da guke... ez gutxiko, ari zenba sagar ondo herrita daukazue? hoitzen nion, hainbeste sagarrekin zein biezuta. Eta ikeo gehiago lan dago. Bai, gehiago. Askotan isiliko gaino, bea. Baina, bueno. Bai, hola esatek, Aita ez esate zeian, da iguain semia iberdina esaten, bai, Rebelde xamarra izan dunak nire, eta Ai, no. herrita... Eta bai, lan asko, sagastin nekazaritza lan asko. Tarea mordoska dazka, 14 bete tarea. 14 hektaria, Bai, eta... Dela dakazue, hori lehenoko bezala Frankon eta zuaitz haundik, oilaran, edo nola moldatzen zeat? Lehen bai, eta guain azkeneko 7-8 tarea ja ahi aldatzen pixkate paretian, edo... Vale. Bai. Brankaletan esatean bezala, edo paetian nola Albalima, bankala bitatzen, kosto gilutze baitia, geho taluza moztu inbiardia, Bai, herbizideik ez dut erabili baina, orduan eskulan aikera gara do. claro. Bakizu ez horri Bai, buruz zema ondon da. Orduan, bai bankalak bazkau batzuk, baina albalima kaide pixkat egin dazkau, Euskal Herriko orografitia da, dana. Bai. Eta Gipuzkoako batipat, eta hortxe, aldan bezala. Eta, ze sagar mota, badakit hor barrun daudela sagar mota mordo bat. Bai, bueno, Eunda piku, ez dakit, bain- zenbat desberdin dazkazu Gipuzkoan zuek. ez dakit zema dauden, da Nafarroan beste mota batzu daude da, Ipar Euskal Herrian beste mota batzuk bai, eta 200 gora hemen daude. 200 gora. Bai. Eta zuek zematen hartzen ibiltzen zate. Guk 15 mota azkagula, 15 bat. mota pila bat azkag, baina egite dugu 15 motakin lana. Ekilibrio txue bilatu da miketzak, gozuak, gazik, lehorrak, hortxe ekilibrio txue bilatuz mota ezberdinekin. Sar batzuk badaude, ez dakit, oso miketza bea, adibidez, miketza bea. Miketza bea, ez da, hola Izena be, deitzen, alaka, eta gaina hori itxe jo behizen nahi, akozkain da, bueno. Ezin dek ez da jan, behin batek esan zitxan, Ezin dek ez da jan, da, Nik itxura harreko aurten sagarra da, pila eta- sekat eta obradoreak emango ja, eta ber, pasterak iteko eta zehose etekin ateatzea egen, da, karri zitxan, da, konpota egin, da, kauen, oidik, azukre gota berra gara. Hoixe. Kauen la Hoixe. malet zitxaten gustau. Gio gaina janda, baina janda. Bai, Osea, bukaeran oso- bota inberra hotikan, oso tanino zuedek, oso nahiko radikala dek. Baina horrek eo bere sustantzia emate zio sardo, ez da? Irekitia garatian, gehatzetxuk nasketak, igual, momentu askotan nasketak ez gehienak, eran ezin dianak. Ardo bezala xet, atxagolina bezala xet, baina bai bilatzen duela ekilibretio bat, borobiltasun pila bat bilatzen, xar mota ezberdinekin.
Eta hoi nola itea, adibidez, zuek sagarrak danak batea torte, baina batzuk igual lehenu ontzen dira beze baino. Bai. Dana batea prensatzen dira, dana ja nasketa iten da eta gero zukua kupeleta jutea, edo iten dezu modu bagoitzeko bat kupel desberdinetan da gero kupaxo hori iten dezuta nasketa hori. Ba, pixkat era guztita. Era guztita pixka? Bai, baina saiatzea guztiotan, sagaztian, bildualdi bate inezkeo, heldutasuna ez da gure ustez, bakoitzak bere erazka, baina heldutasuna ezin dugu lortu gure guztoko bildualdiatian, orduan itxetxo bi bildualdi. Vale. O hiru, segun ze sagazti mota kaun, Eta hori segun noa beira daun, edo segun ze sagar mota dan. Mota, Bilai bit- asko sagar mota, bai. Mota. bi bildualdi bintzat gehiena igezkau, Vale. Eta hiru ide bai horre ostuak. Ito itxetxo noski bildualdi bakoitzak kosto bada, baina, bueno, ez da, azkenean berezitasun bat eta bertako sagarrai euskal sagardo kalideko sagarra dituen nik uste esfuerzu egin beharreko laguke. Bildualdi pare bat edo hiruati. Bakoitzak bere 11 puntu honien harrapatzeko, Bai, ez da? bai. Eta hori adibidez, ze jute zeate, probatzen? Hori matza biltzeko garaian ebai hor jutea ikusten haber zenbat azukre dakan jakiteko zenbat alkoholin goun daola? Bazkau tresnoik, Bai. Baina oso zehatzara ez du izate ikutsi iraberakoat, bazkau tresnoik, aurreneko bildualdin normalian gainea asesoramentu bakau, fruitelek asesoratzeigu, pixkat aitorretxean diaitzea guri pixkat asesoratzen, sagastik zonaldetan puntu noiz dauden, ez dauden, eta hala ere bakoitzak bere, begiratu aldik initxetxu. Eta pixkat elkarlaneko erabaki bat hartze dugu. Eta, gero, zuen sagardua, euneko zuen sagarrak initea, izatea ba gaur egun bai batzuk ez duela ematen, o kanpo da bila egon behar dela, o Gipuzkoa, o Naparroa, o batzuk iparraldea eta Frantzialdera juten dira, beste ekoizle batzuna, Bai. zuen kasua nola da? Guk usta hona nian, dena bertako sarrakin, itxeko aukera bakau, arazo hondik gabe. Baina usta ona oso gutxitan izatea. Eta guk egin behar izate dugu, kanpoa sagarbila. Ez beti, baina egin behar izate dugu. Eta noa jute zeate? Frantzia. Frantzia. Normalen Frantzia. Aurten Galizia ere. Bai, Galizia gaina eta leku txarra. Leku honaten adia, sartokike, Frantzia sartoki hona da. Birian, urrutitasunak, bai, transportiak kalidadie bizkat mermatzeko arrisku bat eukitzeula. Kalitatea eta presioa bai azkenean, ez da? Bai. Eta, azkenean ere bai gaina sagardu izatea, sagarrondok izaten dira, 2 urtean behin emateuen frutu arbolak, ez da? Hor asko notatuko, ez da? Eta hor, ze gertatzea? Sagazte guztik 2 urtean behin urte berdinean emateu, o sagarrondo batzuk urte baten da bestian ez da bestian baita bestian ez, o nola izateko hori? Piskatu ise. Normalien, orokortasun batien urte generikoak izateia. Urte Danak ondo kaskarranean, emategoela. nik uste Gipuzkoa Euskal Herria osoan kaskarra izateala. Baina bai badaude gora bera batzuk, eta sagasti batzuk eta sagar mota batzuk, ez dakenak hortainako alternantzia esate jau. Ez dake denak iguala, baina askok bai. Eta Euskal sagar gehiena dake gora bera hundioi. Azkenian lana berdintxu itea, neguko kimaketak eta berdintxu itea, eta geuztaik ez da. Orduan, oso gorra dekoi. Claro, hori bai kimaketa leheno garai baten, seguru aitonako lehenokuak, kimatu hilarki jakin, jasore bai, beste, baina baina hainbeste zagarrondo egita, hasi eta bukatzen joatea izenen nian, dana ezindek, egun berdin nian ez da? Ezindek, eta bere gora bere eukiko dudik gabe, nik pentsatzen batipat kimaketako zauri egita sendatzeko, baina ustei behi da ez dira urtaineko gora bere bilatzen. Izango gu, hilarkiak lan asko itxeu, eta ikera ezko lan pila itxeu, baina ez dakit. Eta Luis, guk itxe dugu girua donien daldanien, garbi izango ditu. Giruak laundu inberdi da, eta lokatzaz beteta balin baziok eta ezin barroa sartu, gaizki. Bueno, eta hoi dana gutxi balitz, da lupulua landatzen hasteaiz, da, venga, beti zeo zeburuan, ez da, berjeiteko. Saltxerua gaituk. Nola izan nuen ideia hori, nola entzen duten lehendabiziko nasketa hori? Kasik, nahi gabe, zela, guri saltxerua gaituk, eta lupulu egin da, garagardoa ere guztua ezaiogu, oro ehaleak ere bai geha. Oro jaleak eta oro ehaleak gaitu. Bai, hemen lenguan asmatu genian nola guan, goizen zagardo, eguardin ardo, eta gauian garagardo. Hoxe. Kaguan la marroidek marka, ura enan berdala, Bai, dudek ez da, ura berda, desente gaina. Hoxe, hasi ginean lupuluak egin gora berakin, da beste sagardo zalde batek amasako baserriko sagardo ditu, ezaguna da, eta aleka sagardoa, eta gu hasi ginen bizkat, guandik gena aruntza hon da. Gu hasi gaitu mamitikan, abertze erreazio bateatzen, muzti botata ze gora bera ateatzen. Osa, zuku eta baino lehenu, lehen da bizi, prentsan. Bai, lupulo komertzial egin da bar, da, ikusi genuen, hostia, hemen... Beste txispa bat, Hoi, zer da, baina aromak eta gustatu itxen asko. Ez da sagardoin konparatzek, diek, hoi probatuta,
sagardo oizkoekin konparatzen duen, hauzte sardu eta... Hori ze izango, garagardu hartzeuna eta gero ipa hartzeuna bezala. Bai, Beste ikutu hori zegakela frutan. Eta freskotan gaina oso lupulo aromatiko etxuk eta frutatok berezia zakak. Ez da bakarrikan lupulo berde osintzei bakarrikan, dek. Horre lupuloekin lan asko ingenuen. Bertan aurkitu, komertzialien hasi ginen, da gero bertan lupulo mordoska zauden, da adunan ere, Eta bertako lupuluek hori, Etu ginen, basatetia, zea, purba txikillo dena egin ditu, 50 litroko barriketan bere garaien, Bai. Bere garaien, barrikako eskorretan. Kontrol de calidad, I+D, no? Bizkanak, eta mordoska batin, da aportazio diferentek, eta klase diferentek, eta gero bertako lupuluekin, bizkat beste boixotu eman bihi. Zauza, diferentin bihi, ino gineztuna, lan pila bat, Lupulok sortu, lortu, landatu, laguntza hundu jautu genuen, beste lagun bat dakau, saltxeroa, Iñaki Santos, universitateko doktorea da gaina, resonantzia magnetiko nuklearrekin aitzelanen, da harrek bere iztasunak intzetxun lupulonak, eta lan asko indiu, asko, Aldatzen jo ginean, da uste hori zein lupulo mota bat, kolonatu genuen, Bizkaiko laboratorio alebitroak landare pila bat azizkion, eta lan asko horrin da, lan asko. Klonatu, eta zenbat landare askazue. Hori gaina guain landatzea, baina gero urte batzuk irailuti izkin, ezta? Dozena bat urte. Dozena bat urte. Eta esaten duen bezala, nik ikusiziat, bai, ara balden ustetin niala, guain basekiat zestu aldene baten bate badakala, eta eman behar zaio ze, 5 metroko altura, o zenbateko altura? 5 metroko altura. 5 metroko altura. Hartzez gehiago hartuko luke, Hartzegatik gehiago. Gero manejatu egin behar da, eta nik 5 metro azkat. 5 metro. 5 metro azkat. Eta hori landatu, jarri, eta horrek zagarrondu baino lan gehiago emateu, ez da mantentzen, ez? Desberdina. Bere abaka, bere lan abaka, ipurdiko belarrak ekendu bine zaizka, nik erregailu egin da, baserri ondoan dazka, eta orduan erregailu egin da jarritazka, eta temporizia hori egin da, lehorti Gaura biharrek zateu. Bai. De garatian aktibatzen jot, eta ondo jarritazka, ez da sora handia, aurten beste 150 landale jarriko txut, pixkat azitzen nijoa, orduan, pixkat mimatuta dakau aldan mailan, bere gora berako azka, Erdoia, Satain famoso horrek, Topillo famoso horrek zaina asko gateit, orduan, gure borrokatxuak ebazkau, gure borrokatxuak, Bai, egia esatea da, hori ateatzean nien deola esetasunak eta mildiunak eta potretizak eta kalte asko iteziok, ez da? Oidek, horrek, azpetikan soiltziareko menia pixkat, ateatzean nien aurreneko pujak denak moztu inbiaia, berriz homogen ateatzeko. Behian naizia oteko eta... Bai, eta baka bere, nik nahiko berrien naiz hortan, baina, bueno, bazkau... Zenba lagun zaudete hor zea, Zabala Zahardoteian bueltan, lanian? Launtzeko jende askoak hau. Bertan, etxekoak ega, anaiatan. Anaiata, zaudetela buru belarri hor. Gero, Jose Mari langile figuare bado, makina bat, eta gero, besterronako. Desrozatzeko ere askotan zu kontrata ekartzetxu, dena etxekoak ezin dugu, kanpoare lan atatze dugu. Lan asko. Azkenian, lan asko. Baina gustatu, etxezait eta hortxe. Eta hemen zukaldean, bai. Bai. Katxilan, oiteko izazoia. Bueno, hemen, inberdeuna da. Hau, murrizten utzi. Beharki, idek. Hoi, murriztean nien zaporek eta kontzentatuko ja, eta saltxa hortxe dakau. Hemen, olioa jarriet, piperra pregitzeko, eta horrei, guain arrautza botako jot, lau vuelta eman, pixkat irabiatu, hola pixkat gorputzko jo eukitzeko, irineti pasa eta pregitu ingo jaure bai. Baina bitarte ningo deuna da, beste reportai bat ikustea jungo gea. Geta iraino jungo gea, giroa tabernara, eta zeituan gaude bueltan. Kusiko zuen, bakailuak egin due, beste platera eta pintxua. Oazen ikastea. Arki. Eguardion, Joseba, hemen gaude, Getaian, giroa jatetxian, asu naiz, eta bi errezeta goxo-goxo prestatu izkizuet. Egazue, guazen barroa eta eragutziko izuet. Giroa sortu zen, 1985an, nera mataz izan, nazkan, zarraz, 2 urte, txiki-txiki janitzen, eta enekin ez da oinez. Beti hemen ikasi izan dut dana, takiten dana, eta gaur egun dakau, nik uste toki bat oso garragotekoa, eta suerte handi bat eukiet, hemen ezautula pertsona bat, kamarera izan bat, azkenean guan nire handria dana. Orduan, bilen artean, gaur egun erematen dugu giroa. Berezian iten dugu lana hemengo jendiekin asko, no? Baina gata txikitero gutxi daude, eta egia da, turismo egin da,
gauzak asko aldatu jala. Pintxo pila badazkau, eta menuare bai. Menuan saiatzea hemengo produktuak eta eukitzen, porque dazkau, barazki desente, basertarrak eta oso gertu dazkaulako, eta aparte, beraldea juten balin bagea, dakau, arrai pila bat. Eguneko arraia dakau, bertako arrantzaleak ezagun ditugu, eta orduan, gehien bat, produktua oso ona da, porque bertakoa da, eta aparte, presioan aldetik gane, arrotia dakat, ez dala asko pagatu berremen jateko. Leheno hasiera batean, txapelketak eta ez zitu niten eramaketa. Eta gu hasi ginean, kastiak, beti muturra sartu nahian, alde batean, bestian, pixka gehiago ikasi, eta oso guztua gaude, porque egin ditugu pare bat txapelketa, eta biletan finalian egon geha. Gero egila da baitare lokalak aldaketa pila bat eukitu. Erekinak eukitu igual 200 urte, eta dakizuen bezala erekin zaharrak, azkenean, urtero gauzak berritu berdia. Modernizatzen pixket. Eta gero, aparte, aurrea beira, nahiko nuke berez hemen jubilau. Ez da nire seme alabako hemen egongo dian, o ez dian egongo, porque bizitza buelta asko emateitu, baina bai ingo zian, berez ilusio puntu bate bai, beste generazio batzuk, segitzia. Eta guain ingo deu, gaurko errezeta. Ongo geha, baina dazkau batez, dazkau bi teko gaur, osagai berdinak ito. Gaurkoan ingo ditu bi errezeta desberdin. Bat izangoa bakaiagoa platerian, eta osagi berdinakin ingo dugu pintxuan baitare. Aztegea tipulakin. Tipula mozten dugu juliana erara, dana txiki-txiki, eta baratxuia ere bai. Hori pixka doratzen dugu, eta hori doratzen dugu bendian, botatzen dugu piper gorrila eta piper berdia baitare pusketetan inda. Lagatzen dugu pixkat kolori hartzen danak, eta geho jutegea ja tomatia botatzea. Eta ja aztea beha suabian, pixkat, burbujitak eta ateatzen. Eta errezeta hau baita ere pixkat aukeratu dugu, erdila nola naparragean eta erdila hemengua, gure etxian, han asko gustatzaie bakalago jarrero, San Ferminetan da asko ikustea, eta, pixkat behaien oroimenez eta naparra asko jakinda honea etortzeiala, errezeta hau dakau. Iten dugu, bakaiagoa lauki txikitan emoztu, eta sartera botatzen dugu bai. Bakaiagoa azkena botatzen dugu, porque azkenian zeituan itea. Berdura betire demora geixio berdu, eta bakaiagoak nola pusketa txikila dian, gustatzen azkenengo momentuan botatzea. Baina, fumetakin, jutegea, gu nahi dauen densidade puntu hori lortzea. Eta gero adibidez pintxu egiteko, ingo genuen kalabazina hartu eta xafla batzuk ingo genuen. Xafla horiek irinetan pasatzen ditugu eta arrautzetan eta pixka prejitzen ditugu. Errexo mantipula alizateko. Ogila moztu eta goia montatzia zango zantana. Eta plateran montajia adibidez, behin sartaian bero-bero dakauen nian, plater batea botako dugu, eta kalabazinan nola ja aurretikan pixkat pasa ditugun sartai batian, gaine jarriko jau, eta listo. Pintxuak egile esan, era askotakoa dazkau. Dazkau arraianak, aragilanak, hotzak, beruak, danetikan saiatzea eukitzen. Saiatzea vegetarian ontzagore aukera eukitzen. Glutena ere saiatzea ondo ere maten. Baita ere beste bi hiru gluten gabiak. Asko saltzen duen bat da txangurrua. Txangurrua egile esan oso ondo funtzionatzeu. Beste badakau, adibidez, hemengo getaiko produktuana. Dala atuna maionesakin, antxua eta piper berdia. Hori, nik uste, txakolin batekin, pintxo ganador, esateana. Hemen dazkazue, bi errezeta, goxo-goxuak, errex-errexak, animatu itea, etxean iteko dano dakigu hau iten, hori seguru, eta ez duna nahi, torri, honea, giroara, txakolin harbar hartu, pintxo harbar jan, eta guri kaso egin. Ezkerrik asko, agur! Hau pasut, hau pagetaria, eta gora joarriero hori, Sei txura, eta gila zan, bakailua arrai eharraek, Eharra. Eta gola, fundamentu egin itekenian, eharra bateatzek. Bueno, besarka da, eta pasatuko nago, betaitikan, baki baietz, ikuste daituk eta.
Bueno, gurean jarraitzeko, hemen, ingo jatenaek, arrautza irabiatu, pixkat iringe jopeatzeko eta pixkatola azala kurruskario gelditzeko, alko zan nola zuzenian, plantxan, huelta, eta ere jarragatuko zan, baina bakizu. Hemen beti gora tortea ditugu eta gauza berrikin berda, Ala bierdik, Ala bierdik, Bera, nahi gabe tortea txuku bera. Oire, zuek bezala ez da, zerakin, akutzi nindeken botella hori, zagar lup hori, gaina zeitxura polita da gaula, apardun bat bezala emateuna. Bai. Bueno, aparduna da, azkenian, bai, aparra daka horrek, ez da? Opari formatu hau dek, eta... Bera, hauxe da, pixkat. Oza, berezila da, eta nik uste, formatuare berezila jarra jaula, dakan oso polita. lan pila egin, da errespetoz, eta dan produktu gatikan, mezizule uste. Ze daka hor da hon etiketa hortan, ze topatuko dugu, ze jartze igor? Etiketa hortan, ez asko ez gertzen. Sagarlup eta derri horrezko zer. Hemen barrun, Hemen, hor, testutxo bat bezala hemen ikusteik. bere historia. Historia. Bertxotxoa bezala xe, eta pixkat guzein gehan, da pixkat lehen esplikatuten lan noik, nondik indako lan noik. Vale. Txapa pixkat jartzei, baina bueno, gogu izan ezke baten batek, eta betaurrekuak irakurtzi jaula. Eta nik guendik emateziak, Bai. Emateziak, bai. Hemen bertxoko eskor bat, eta Zaten dute atzean bizitza, bai. Irakurri danontzako irakurri, haber ze gazte hori. Ezin dit irakurri. Ez. Launtza tekniko behar dit. Egitan betaurreko ez dit zara irakurtzen, Nabe, gau, atea mendik antanik irakurriko dit, Bai, irakurtzak, venga. Venga, atea piperra gorrea. Hone ateko jut? Bai. Irakurtzen naiz bate hona, baina, bueno, a ber, asmatuko ez. Ze gazte hori. Nik aurrena jarri dezatena da, bakailua martxan. Ondo. Eta ordu ilusioekin, ez da? Beti gauza berrik asmatzen, eta goxatzen aldi berian, ez da? Zena hau itzaltzek, ez da? Bai, lasai, jetxi ziondik, energia pixka. Idek, ez ondo gila. A ber, hemen, a ber, segartze egun hemen. Sustraietatik egoak sortzen dira biziak. Lurretik hartzen indarrak, zerurantz begiak. Zaharrari eutzi gogor, berriari tokia, hortxe dago RZ-aren gure filosofia. Vale, ona. Bertsoa. Bertsotan ikasten nahi nagoen digan, gehatzen zaite pixkat, Vale, hortxe utzi hor bazarrian. Niko egite esan, buruz esan bian ondo izatea. Bai, Ondo eze. Katxiz la mar, eta ni irakurtzia indiak. Betaurrekoak esan bian. Kastolatik batean itoan irakurtzen justu nitxo egin, da... Bueno, hemen bakailuare, hola, kurruskari berezi, eguiko gonek, Guziko zu. Bueno, hemen... Haze itxura eta haze... Zainarra, eta... Bueno, buena bitxaldu ingoit. Baina, gero, ingo jau, pixka gehiago, Hau, plater bat iteko bateako jate hemen. Vale. Eta hola, kurruskari berezia gehatuko da gau, Vuelta eta vuelta. Bueno, leheno esan dek, zabalik noiz eukitzek egin zahardote ja, baina urtarrilan irikiezue, txotxakin batea. Bai, bueno, guk errege bezperan ikitzeko usailioak urte asko. Gaina errege bezpera berezia dek, leheno egurritan pixkat satura ez jokitzen dut, eta bueno, egun hortan bezero pila etoruz zaizkio. Inguruko bezero pila bat, eta egun hortan arrankatza dut, temporada dugu arrankatza dut, errege bezperan. Eta gero, guain lehen esan zela agostu arte. Igandi itxite deu, astelena eta astia etari itxita. Osa, igandia itxita, eta astelena astea bai, eta astea azkenetikan... Larun batea, eguardi eta gau ite deu. Tope, nahikoa, Bai. Nahikoa, bai, gero ere deskantzua berdek, ez da, gero bestela sasoian asteaiz, eunero lana, ez da? Bai, gero lan asko. Eta gorra itek, ez da? Gero botilleratzea eta kimaketak eta tarten lan asko izatea eta... Noiz aztek adibidez usta jasotzen, noiz azte. Udazkenen. Iraia, urria... Azkeneko urtetan, urria baino leheno asteatxu, berez urria izan dek, sarra biltzeko garatia eta hilabete leheno asteatxu gila. Bai, Goizeko sarrakin mintzat. Aurten urik ez ditekon faltako, ez da? Negu ontan mintzat. Sar biltzeko guztan, Ura berdik ja frutua ateatzen aztekenian, ez da? Sarrak earki bildu gara hierrian, gero hasizun ebila. Guzta bildu genuen, baina illa astero ebila indu. Eskerrak, kanpaina bukatu zen, da pixka tratorek eta biltzeko, eta eskulana, eta ondo indegu. Baina bai, gehoztik eurit ja, bakaik ez du eman. Behar dugu Euskal Herren ebila, baina pixkat ez dakit. Bai motel. Bueno, honik gatza bota zio leheno, bestela baina botago nitxo. Haze, itxura. Epa, bidean ero izaiteko, hau, sukaldarientzako. Hemen ekaina jarriko zio beste hau. Ai, ama. Bai motel. Berde, xamarra zio, baina arginan baten perejil, eskatzeik hor gainen, da
Harri Merkozio, ez da? Dudaik ez. Dudaik ez. Hor bertsoak esan duen bezala, lehengo zain dienaztu gabe gure bideain. Ondo di gabe. Hoi aitak asko esatea, zain Bai, ba. despistatu, Jose, zain despistatu. Haiek. Bueno, eta zesan bernian, postre bezala, segate zuek geho? Han, beti gaztata intxaurrak eta... Bai, da, goxokin txomat, palmera txomat txikila, raziako txikilitako jartzen du, baina postre tradiziozkoa. Tradizionala, Digo, bai, tradizionala. tradizionala, bai. Bueno, lagunak, behitu egila esan, ze plater reharra indeun, eskerrik asko zuei horretatik, eta zuei gure Bai, zuei, mokel. betiko zahardu azaitzeatik eta zahardotik, eta Onbiatzeatik zuei, mila esker. gora zabala zahardoteia. Zorretan gatzen lau. Hau paduna, baizea. Eskerrik asko ire etortzeatik. Bai, Agur lagunak. Aio.